Hasiko gara, gurekin gaur Jonemiren Hernandez daukagu, bera izango da gaurko hitzaldiko protagonista, emakumeen jabekuntzarako eta berdintasunerako eskolako 3. hitzaldia da hau, 2014ko apiriletik ekainera bitarteko programazioko 2. hitzaldia, 3 hitzaldi daude, eta hau izango da 2. Jonemiren Hernandez formazioz, informazio zientzietan lizentziatua da, eta gizarte eta politika zientzietan lizentziatua eta doktore. Bere tesian, euskararen, komunitatearen eta identitatearen arteko loturak aztertu zituen, beti ere hainbat teoria feministen ikuspuntutik. Horrez gain, berdintasunerako formazio berezitua ere jaso du, eta gaur egun, gizarte antropologiako irakaslea da, Euskal Herriko Unibertsitatean, 2006tik ona da irakasle, berdintasunerako teknikaria ere izan da administrazioan, eta ikerlaria ere bada. Hainbat gai ikertu du, bai gaurkotasun handiko gai den inguruan, izan da beti teoria feministen ikuspuntutik, horrela aztertu ditu bai herritartasuna eta parte hartzea, kirola eta kirolaren praktika, genero harremanak, gorputzat emozioak, eta gaur egun, oraintsu esan digun moduan, gehiago zentratuta dago bertsolaritzaren munduan, baina ikusten duzuenez, denetarik jorratu du. Hainbat ikerketa soziologiko egin ditu emakunderentzat ere bai, eta argitalpen ugari izan ditu. Gaurko gaia izango da iraganetik etorkizunera, bidai horretan lagunduko digu eta eramango gaitu, baina berak esan digunez, nahiagoko luke baldin bada bidaia konpartitua eta orduan zuen parte hartzea eskertuko du. Orduan besterik gabe, nahi duzunean. Mila esker Yolanda eta mila esker nola ez Reina, Elo, eta egun hauetan eta hitzaldi hau prestatzen ibili den jende guztiari eskerrak eman. Esperientzia berri bada niretzako, Gasteizen egotea hitzaldi bat ematen euskeraz, eta horrelako foro batean. Orduan, nahi nuen zerbait planteatu ez oso itxia, kontuan hartu badaukagula denbora, nik uste du lasaitasunez hitz egiteko, normalean ez da horrela izaten, normalean beti egon behar dugu 10 minutu, 15 minutu, eta orduan, pentsatu nuen, badaukagu denboratxo bat, orduan, ni jungo naiz planteatzen gauza batzuk, jartzen gai batzuk mai gainean, eta nire planteamentoa ez da hori, ez da ezer itzia, eta nahiko nuke, horren ni komentatzen detenaren hildotik, sortzen diren zalantzak edo galderak, bukaeran, nik uste nahiko nukela tartea izan, hori denon artean komentatzeko. Esan behar da, Yolandak aurkezpenean esan duen moduan, egia esan betidanik, hasi nintzanetik pixka bat ibilbide akademikoa eta egiten, ni beti izan ditut bi gai, mai gainean. Nolabait nire ibilbide profesionalean beti egon dira bi gai. Bata izan da, feminismoa, generoa, emakumeak, hori hasieratikan, eta bestea izan da hizkuntza. Orduan, ibilbide honetan ere boladak izan dira. Tarte batzutan zentratu naiz gehiago feminismoan, eta igual uztartu de feminismoa edo generoa ikuspegia bestelako gai batzuekin. Yolandak aipatu ditu batzuk ez, kirola eta bestelako gai batzutan ibili naiz. Beste bolada batzutan hartu dut bereziki hizkuntza ardatz moduan eta gehiago ibili naiz hizkuntzaren inguruan. Hizkuntza eta gazten arteko harremanei buruz lan desente ditut, eta
beti nolabait generoaren betaurrekoak galdu gabe, baina esango genukez gehiago zentratuta hizkuntzan, ez? Eta, bide paralelo hauetan, batzutan ere zubiak sortu dira. Hau da, batzutan elkartu dira. Batzutan behin baino gehiagotan. Eta nik esango nuke, lehenengo hurbilpena, eta honekin hasi nahi nun, aipamen honekin hasi nahi nun, lehenengo hurbilpena bi hildo hauen arteko lehenengo hurbilpena tesiaren inguruan eman zan. Ni hasi nintzen tesiarekin 87an, hortze, ingurun, eta nahiko goiz eskuratu nuen testu bat, egile batena, garai hartan nahiko modan zegoena, Jose Maria Sánchez Carrión, Txepetx, berak egindako testu bat, Nafarroari buruz, Nafarroako zonalde bati buruz, berak egin zuen ikerketatxo bat 81ean uste dut okeraz banago argitaratu zan, ja nahiko testu bizka bat zaharra esango genuke. Baina, bera egin zuen ikerketa nahiko etnografikoa, hartu zuen Nafarroako zonalde bat, eta egin zuen aztertu sakonki bertan hizkuntzak zeukan egoera, euskera zeukan egoera. Eta niretzako nahiko, harrigarria izan zen ikerketa horretan generoaren ikuspegia edo generoaren gaia nolabait zentrala zen. Eta ni ordura arte, ez nukan alakorik ikusita, Euskal Herriari dagokionez, esango genuke. Ordun bera bere nahiko testu luzea da, argitaratuta dago, artikulo moduan, baina nahiko testu luzea da. Eta bere aztertzen zuen nolabait zonalde honetan emandako atzerapena, euskerak izandako atzerapena, edo galera. Eta hor bera oso argi esaten zuen, galera horren, ez dakit errua, edo nolabait esateko, arrazoi potente bazala emakumen jarrera, euskerarekiko. Orduan hori izan zen niretzako lehenengo, ez dakit, impacto moduko bat, eta gainera bera, arrazoi desberdinak ematen zituen, zergatik. Baina hori, argumentazioan emakumen papera bera jartzen zuen mai gainean, eta hori izan bere ustez arrazoia ulertzeko, arrazoi nagusia ulertzeko galera testu inguru horretan. Nik esango nuke bere arrazoi nagusia psikologiko edo, hizkuntza, psikologia eta pixka bat hor nahazten zituen bi gauzak, nire ustez nahiko psikologikoa ziren arrazoiak, tartean ere botatzen zituen arrazoi izango genuke sozialagoak, baina nahiko kokatuta psikologian. Baina, niretzako, esan deten moduan nahiko harrigarria izan zen, eta de hecho, erabili nuen desente nire tesian, eman zidan ze pentsatu. Baina, oso zaila izan zen niretzako, testu horretatik abiatuta, topatzea bestelako erreferentziak. Nun baita ere, Sánchez Carrionek egiten zuen bezala, aztertzen zen emakumen papera hizkuntzaren garapenean edo euskeraren garapenean hobeto esan da. Egia esan testu horren hildotik saiatu nintzen ikusten, munduan zehar ze bestelako kasuak zeuden, baita ere kontuan hartuta, Europan zehar hainbat hizkuntz gutxituak zeuden, eta pixka bat horren hizkuntza horien inguruan ere zer zegoen idatzita nun emakumeak ziren protagonistak. Ez zegoen asko garai hartan, eta gainera pixka bat harrituta geratu nintzen, zen ez nun topatu ere azalpen bakarra. Kasuz egoera aldatzen zen, kasu batzutan, Txepetxek edo Sánchez Carrionek egiten zuen bezala Nafarroan, emakumea agertzen zen berriz ere nolabait, errudun esaten detenean da, nolabait leporatzen zielako edo zitzaielako hizkuntza aldaketa, nolabait baztertu bere hizkuntz propioa nolabait esateko, eta, jotzen zutela bestelako hizkuntz batera, Orduan, batzutan hori gertatzen zen, baina beste batzutan ez. Beste kasu batzutan, beste testu inguru batzutan, emakumea agertzen zen nolabait berreskuratzaile bezala, nolabait motor bezala hizkuntzaren berreskurapenean. Orduan, kasu batzuk baziren,
eta aztertu nituen, baina ez nintzen gai izan ere iristeko ondorio batera. Zentzorretan ondo egon zen ezagutu nuen pixka bat hori beste toki batzutan zegoen errealidadea, baina argi zegoen, ez zegoen nolabait adostasun bat emakumen paperen inguruan. Halako kasuetan nun hizkuntz bat, hizkuntz gutxitu bat daukagu, ez dago adostasun bat esateko emakumen joera, emakumen papera edo zein dan. Baziren kasuistika desberdinak, aukera desberdinak, ondorio desberdinak. Baina dena den niretzako deigarria izan zen testu hori, eta hor pixka bat hasi nintzen gai honen inguruan. Eta orduan gaur pixka planteatu nahi detena da, esan dudan moduan, nire ibilbidean egon dira gora berak, batzutan zentratu naiz gehiago teoria feministan, beste batzutan hizkuntza, beste batzutan bietan, eta gaur planteatu nahi nuena, zan pixka bat ibilbide honetan, ze geltokiak edo ze tokitan elkartu dira justu bi gai hauek, ni pixka bat ze landu deten, kasu hauetan, eta ze ondorioak atera ditudan. Baina, esango genuke, ez da ere, ez dut egin azterketa bat nolabait esateko bakarrik horretan, azterketa bat ondorio argi batzuekin, ez elkartu dira bi aldagai horiek momentu desberdinetan, eta gaur nahiko nukena da pixka bat konpartitu, geldiune horretan edo elkartze momentu horietan zenolako erreflexioak edo hausnarketak egin ditudan. Hori izan pixka bat planteatu detena gaurko, eta baita ere hori, esan deten moduan feedback bezala, hau da, konpartitzeko, zen segurazki nik esaten detenaren hildotik, sortuko zaizkizue galderak edo hausnarketak, eta baita ere konpartitzeko, besterik gabe. Argi dago, ni hemen egonda edo beste bat egonda, argi dago, azkenengo hamarkadetan, euskararen inguruan sortutako edo kezka soziala, politiko, akademikoa, nolabait handitu dela. Pixkat horren seinale edo horren adibide, edo horren froga dira proiektuak, azken hamarkadetan garatutako proiektuak, egitasmoak, ikerketak ere. Nahiko datu atera dira, bildu dira azkenengo hamarkadetan, euskararen inguruan, euskararen ezagupena, euskararen erabilera, motivazioari lotutako datuak ere. Egia esan gutxitan, edo, esango nuke azken boladan gehiago, baina urte askotan ez ditugu izan datu segregatuak, eta horrek ere ez du lagundu, pixka bat irudikatzeko, hor prozesu honetan emakume eta gizonen jarrera euskararekiko edo jokabidea. Azken urtetan gehiago joera izan da erakustea datu segregatuak eta horrek lagundu du hainbat hausnarketa egiten, niri lagundu diate. Baina, argi dago hori jungarela pilatzen nolabait, interesa, kezka, gehi datuak, azterketak, baina egia esan hartzen badegu pixka bat produkzioa, azkenengo hamarkadetan izandako produkzioa, produkzio horretan generoaren aldagaia eta ikuspegi feminista apenas ez da egon. Egia esan oso gutxi edo ia bat ere ez da egon. Oso gutxi izan dira ikerketak edo hori, edo datuak pixka bat testu inguru horretan sortu direnak. Gainera, nik esango nuke, egin diren lantxoak nahiko sakabanatuta ere denboran, eta askotan ez dira izan, gehienak ez dira izan, nik esango nuke nolabait hausnarketa sakonak, ikerketa batean oinarrituta, baizik, gehienetan izan dira hausnarketak batzutan prentsan ateratako gauzak, ez bizka bat zea oinarri handirik gabe, ez dut esaten nolabait funtsa izango ez dutenik edo izan ez zutenik, baina oinarri zea sendo edo zea gabe.
Harrigarria da ere, hau da nahiko hausnarketa pertsonala, baina harrigarria da ere pixka bat jotzen badegu gizarte mugimendura, feminismoa ibilbide luzea dauka, Euskal Herrian gizarte mugimendu bezala, eta nik esango nuke euskeraren inguruko gizarte mugimendua ere badauka ibilbide, majo bat, baina oso gutxitan topatu dira. Oso gutxitan elkartu dira, konpartitzeko. Nik esaten dut oso gutxita eta esaten dut harrigarria dela, nire ustez gauza asko dauzkatelako amankomunean. Ni gogoratzen naiz Tolosan egoenean berdintasun teknikari bezala, harreman gehiena neukan euskera zerbitzukoekin. Eta, elkar ibiltzen ginen, konpartitzen gure penak, eta beti esaten nion ni hango bati, zuezk eskatu gu beti egongo geha zue baina okerragoa. Baina, egia da, azkenean, feminismotik ari garenean, edo berdintasun arloan gaudenean, euskararen arloan gaudenean, ari geha bazterketaz hitz egiten, ari geha diskriminazioaz hitz egiten, kasu askotan, balioaz ere ari geha hitz egiten, gauza asko ditugu amankomunean, paralelismo asko egin daitezke, bi mundu horien artean, eta ni beti pentsatu de, igual da, klaro, ni denbora asko daramalako, hori ez, bi gai horiekin batera, eta igual ni bakarrik ikusten dut. Baina ez dakit, nik uste dut pena bat izan dela neurri batean, hori ez, nolabait ez direla bi bide horiek ez direla elkartu, bai mugimenduen kasuan, ez gero administrazioan, gauza batzuk amankomunean egiteko, zen nik uste benetan badirela gauza asko konpartitzeko. Eta aipatu nahi dut kasu honetan, orain dela nik uste dut, justu ezin izan de begiratu da, eta baina nik uste dut 2 urte, edo antolatu ziren jardunaldi batzuk justu Lasarte horian, nire herrian, udaltop, segurazki batzuk ezagutuko dituzte jardunaldi horiek urtero antolatzen direnak, eta hor gonbidatu zuten Mariluz Esteban, nire lankidea eta antropologo feminista oso ezaguna, eta berari hoize justu eskatu zioten. Nolabait, egitea hausnarketa bat ikusteko zen nolako loturak dauden bi mundu horien artean. Helburua jardunaldian, helburua beti da nolabait administrazioaren ikuspegia garatzea, baina, hor dago gizarte mugimendua, administrazioa, eta, berak egin zuen alegin hori, eta nik uste dut nahiko argi geratu zela, bi mundu horien artean badirela gauzak konpartitzeko eta amankomunean. Baina, esan detena, arrazoi desberdinak egonda, orain arte lan gutxi egon dira hizkuntza eta genderoaren inguruan, gurean, ari naiz, Euskal Herrian, harreman gutxi egonda bi mundu horien artean, feminismoa eta euskalgintza esango genuke, eta hori da ere dagoen errealidadea. Orduan batzutan, pixka bat analiziak eta egiteko ez dakagu, ez dakit nola esan baliabide, ez ditugu erreferentzik, eta ibiltzen gira hor pixka bat, egin nahian, baina zailtasun askorekin. Hau esan da, ni gaur zentratu nahi nun bereziki esparru batean, zen, euskera hartzen badegu, edo hizkuntza, esparru zabala da, eta nik erabakidet zentratzea pixkat, mugatzea zertzo bait, eta horregatik ere pixka bat aukeratu nuen izenburu hori, iraganetik etorkizunera, zen hori da, nolabait transmisioak ematen digun, nolabait bidea edo markatzen digun bidea, Orduan, nahi nun bereziki hitz egin hizkuntzaren transmisioari buruz, emakumeen papera aztertu danean Euskal Herrian eta euskeraren ikuspegitik hor kokatu dalako. Emakumean nagusiki aipatua izan danean euskerarekin lotuta, hizkuntzarekin lotuta, transmisore bezala izan da aipatua. Orduan, hortan zentratu nahi nuen, hori, izan dalako nagusiki aztertu den arloa. Generoaren ikuspegitik, edo behintzat emakumeen bizipen horietatik. Orduan,
horretan zentratu nahi nun, eta hor ere ikusten detelako ni oso kontraesan edo paradoja interesgarria. Alde batetik, zein dan paradoja? Alde batetik, behin eta berriz azpimarratzen dan euskararen ikuspegitik eta hizkuntzaren ikuspegitik transmisioak daukan garrantzia, bai? Eta ardura hori uzten da emakumeen eskuetan edo utzi da tradizionalki esango genuke emakumeen eskuetan, baina gero emakumeak ez du izan protagonismoa. Orduan hor ikusten den nola baiteko kontraesana. Aitortu zaio paper hori, eman zaio garrantzia paper hori, baina gero orokorrean hizkuntza ikuspegitik edo euskararen ikuspegitik garrantzi hori ez da, nire ustez, ez da benetan azalaratu, ez da antzeman, bai? Orduan, hor ikusten dut ni paradojera interesgarria. Ze gertatzen da? Historikoki emakumeak izaten dira kokatuak arlo honetan, transmisioaren arloan, aitortzen da transmisioa daukan garrantzia, euskararen ikuspegitik, eta daukan protagonismoa eta etorkizunari begira, baina gero benetan horrek ez daka reflejo argirik, esango genuke prestigio mailan, ez sormen mailan, ez botere mailan, esango genuke. Orduan hor ikusten den ni paradoja interesgarri bat, eta horre nahi nuen pixka bat zentratu nire hitzaldiak, nire hitzak. Transmisioari buruz hitz egiteko bakarri bi kontutxo komentatu nahi dut. Ez bakarri transmisioa, hizkuntza orokorrean ikuste dut ulertzeko garaian, definitzeko garaian, nola ulertu, nik uste dut egon daitezkela modu desberdinak, depende nundik begiratzen diogu, ez? Pixkat nire arloa da antropologiaren arloan, eta niri asko gustatzen zait hizkuntza antropologiak planteatzen duen nolabait hizkuntza ulertzeko modua, ez? Esaten du, gutxienez hizkuntza antropologiaren arlo bat, esaten du, hizkuntza da modu bat, daukagun modu bat, testu inguruan gure errealidadean eragiteko, bai? Hau da modu bat intelektuatzeko besteekin, harremanetan jartzeko testu inguruarekin, inkluso sortzeko, hau da hizkuntza eragilea da, baina era berean ere hizkuntza isla da, zerbaiten isla da. Orduan, testu inguruak ere badauka reflejo bat hizkuntzan. Eta orduan, hizkuntza aztertuz, aldegu ere ulertu hobeto gure gizarte antolaketa. Orduan, manejatzen ditu bi ikuspegi horiek, eta nik aplikatzen ditu bi horiek transmisioa aztertzen detenean. Orduan, alde batetik transmisioa da oso tresna potentea testu inguruan eragiteko, eta hortan egiten da nik uste dut bereziki edo hortan jartzen da indarra euskararen kasuan, eta horregatik nabarmentzen da transmisioa daukan garrantzia, ziurtatzen badegu transmisioa nolabait ahalko dugu begiratu etorkizunari, orduan transmisioa tresna bada eragiteko, gizartean, gure testu inguruan, eta hizkuntzaren errealidadean kasu honetan. Baina baita ere, transmisioa izan daiteke, hori, zerbaiten isla, kokatzen badegu gizarte antolaketan, begiratu dezakegu transmisioari, eta horren bitartez ulertu ere nola dago gure testu inguruan antolatuta, eta nola dago gizartea antolatuta orokorrean. Hau da, jartzen degunean emakumea transmisore bezala, zer esan nahi du hori? Zer esan nahi du horrek gure gizartean, ze presentzia dauka emakumea transmisore bezala, edo ze papera, ze funtzioak ditu. Orduan, horren bitartez ere aldegu erakurketa bat egin gure gizartearena. Eta hau da, hain zuzen ere, niri interesatzen zaidan arloa. Hau da, hitz egitea emakumeari buruz transmisore bezala, kokatuta gizarte antolaketa horretan. Badakit igual ez dela oso idei erresa, baina, saiatuko naiz, emango ditudan adibide desberdinen bitartez, pizkat hobeto,
azaltzen, ez? Edo komunikatzen. Ordu ni interesantzen zait bigarren parte hau, bigarren begira da hau. Esan dugu, lehenengoa da, bueno, transmisioa tresna bezala, hori momentu honetan alde batera utziko dut, eta interesatzen zait gehiago transmisioa, bueno, kokatuta gizartean, eta emakume transmisora kokatuta bere gizartean. Ulertzeko zen olako papera daukan. Hitz egiten dugunean emakumea transmisore bezala, bueno, zen olako papera dauka gizarte horretan. Orduan, bueno, kasu honetan hortan zentratu nahi nuen. Eta pixka bat, bueno, jungo naiz, saiatuko naiz ez zehatzen gehiegi, bueno, jungo naiz pixka bat irudikatzen irudi desberdinak, dola baita esateko. Hasiko gea pixka bat zabalduko dugu esparrua, edo zabaldu nahi nuen esparrua hizkuntzan zentratu baino leno, aipatu gauza batzuk euskal kulturarenak orokorrean, ikusteko hor emakumeen papera, eta gero jungo gea hurbiltzen hizkuntzaruntz nolabait esateko. Eta beti hori, esan detena, pixka bat aztertzeko emakumeen paper hori, tradizionalki eman zaiona, bueno, ikusteko zenolako lotura dituen paper horrek gizartearekin, gizarte orokorrarekin. Bueno, eta ibilbide honetan noski hasi behar da matriarkada hori buruz hitz egiten. Ez nahi luzatuko zen, gai honen inguruan egon gaitezke denbora asko. Baina nik uste dut batez ere antropologia feministan Euskal Herrian hortikan hasi zen azterketa. Eta ni garrantzia ematen diot momentu horri. Horren 1985 argitaratzen da liburu bat, Mujer Vasca, imagen y realidad, ben baino gehiagotan aipatuko detena, eta niretzako mugarri bat da. Urte asko pasa dira, argitaratu zanetikan, baina nik uste dut oraindik merezi du irakurtzea. Nik uste dut hor daudelako klabe asko ulertzeko emakumeen papera euskal kulturan, euskal gizartean, eta ez hori, ez bakarriko la historian zehar, bai, inkluso gaur egun. Ni beti aipatzen dut mugarri bezala, zen iruditzen zait, bueno, gero etorri dana hortikan abiatu zala. Eta horregatik nik ere askotan aipatzen dut nire hitzaldietan edo klasean, hasieran, ulertzen detelako hortikan hasi behar degula nolabait, ez? Orduan, testu honetan, Teresa del Valle, testu hau, da ikerketa baten argitalpena, hor osatu zen talde zabal bat, pertsona desberdinak hartu zuten parte talde honetan, ikerketa hau egiteko, nolabait zuzendaria izan zen Teresa del Valle, antropologa feminista, baina, hori beste pertsona batzuk egon ziren, eta hor egin zen ikerketa bat, eta gero argitalpen hau sortu zen ikerketa horretatik. Eta esan deten bezala hori, 88an argitaratu zen. Eta hor momentu batean Teresak esaten du, niretzako nahiko gaur egun simplea esan daiteken ideia, baina, polita da ikustea testu horretan idatzita momentu horretan, eta bera esaten du, euskal kulturaren kasuan, emakume edo gizona zer den definitzeko garaian, berak esaten du biologiak ez du agintzen. Berak esaten du pisu gehiago dauka, nolabait biologiaren gainean egindako interpretazio kulturala. Orduan, hor, berak esaten du, biologiari dagokionez, ez daka hainbeste pisu, diskurso biologikoa, bai horren gainean egindako nolabaiteko konstrukto edo eraikuntza kulturala. Eta hortikan abiatzen da. Orduan, testu hau bereziki interesgarria bada, nire ustez da, oso argi desmontatzen duelako ordura arte zegoen
ideologia, matriarkatuaren inguruan garatuta zegoen ideologia. Nik uste dut hori, 85ean argitaratzen denean, nahiko argi geratzen da, pixka bat zertan datza ideologia hori, gero nik aipatuko ditu gauza batzuk, zertan datza, pixka zentzu diren oinarriak, eta nahiko argi ere geratzen da, nolabait, hori ez, zenolako irakurketa egiten dan feminismotik, eta nola, autore hauek jartzen duten zalantzan guztiz matriarkatuak ordura arte zeukan oinarria, ez? Hala ere, harrigarria da niretzako, ni urtero aipatzen dut gelan gaztetxoekin, tokatzen dalako aipatzen dut gaia, eta urtero badago jendea, altzatzen duena eskua, eta eztabaidatzen du, ni planteatzen detenean, gure ustez, antropologia feministaren ustez, hemen Euskal Herrian kokatuta, matriarkatua defendatzeko irizpiderik ez dagoela, hori izaten detenean, beti dago norbait altzatzen duena eskua. Orduan, 21. mendean ere, badago jendea sinisten duena, defendatzen duena, orduan, harrigarria da, nola, hor sortu da sustrato bat, sustrato kulturala eta jendea, atsegin du nolabait esateko ideologia hori, bai. Eta urtero sortzen da eztabaida, naiz eta esan deten moduan nik uste dut eta beti egiten diote referentzia testu honi, eta nik uste dut oso argi geratzen dela. Baina, ez dakite sinisten dugu, sinistu nahi dugu, hori ere interesgarria da, ez? Sinisten dugu edo sinistu nahi dugu, ez? Batzutan, naiz eta ez izan oinarririk, nahi dugu sinistu. Hori ere, aukera bat da. Eta kasu batzutan hori ikusten da, ez? Baina, liburu honetan egiten dena da, segurazkia ezagutzen dezuenez, pixka bat hartu Barandiaranen planteamentua, zen matriarkadoaren oinarrian nolabait, Barandiaren ikerketa daude, eta orduan autore hauek egiten dutena da Barandiaren lana hartu eta berraztertu, ez? Orduan, Barandiaran bereziki aztertzen dunean, edo bere garaian aztertu zunean emakumeen papera, alde batetik kokatu zuen emakumea baserrian, eta gero beste aldetikan emakumea mitologian. Bera nagusiki bi gai horiek landu zituen, emakumeekin lotuta. Orduan, hor kokatzen zuen bera emakumeen papera, nolabait esateko euskal kulturan, edo bera hori nabarmentzen zuen. Nabarmentzen zuen emakumeen protagonismoa baserriko antolaketan, eta gero mitologian. Orduan bera esaten zuen, emakumeen papera baserrian ezinbestekoa zala, gainera, zentzeko antolaketaz, arduratzen zala, eziketaz, eta baita ere oso lotuta zegoen bere papera edo bere rola hainbat errituekin. Batez ere heriotzarekin eta jaiotzarekin lotutako erritoak, eta pixka bat ideia hauek erabiliz, bera nabarmentzen zuen mundu horretan, nekazal mundu horretan, baserriko nolabait testu inguruan, emakumeek zuten protagonismoa. Hori, alde batetik. Eta gero, bestaldetik, esan deten bezala, berak egiten duena da, nolabait mitologia aztertu, batez ere Mariren figura, eta hortan oinarrituz ere, bera berriz ere, azpimarratzen ditu, nolabait emakumei lotutako hainbat ezaugarri, hainbat funtzio, bera ikusten zituenak, oso lotuta, gure kulturan emakumeek zuten garrantzi horrekin, protagonismo horrekin, eta hortan oinarritu zuen bera, bereziki, bere azterketa, eta nolabait matriarkatuaren mito edo ideologia hori sortzeko oinarriak, ez? Bi arloietan. Egia esan, oker ez banago, berak bukatu zituen bere azterketak 70ean edo, gai honen inguruan egindakoak, oker ez banago, baina
Eta, bueno, hor pixka bukatu zen nola baitez, edo, bueno, eten bat izan zuen matriarkatuaren inguruko planteamentuak. Baina, hamarkada bat pasata, 80. hamarkadan, berpiztu zen berriro matriarkatuaren nolabait ideologia hori, eta ikuspegi hori, eta diskurs hori, Andres Ortiz de Osés filosofoak egindako lanen bitartez. Bera bai zentratu zen Mariren batez ere mitologian, ez zuen aztertu hainbeste nekazal mundua eta baserriko giroa, baizik mitologia eta bereziki Mariren figura. Eta, bueno, bere hipotesia zen, nolabait, hori euskal kultura bazegoela sustratu matriarkal bat, ez? Eta, bueno, bere arrazoiak ematen zituen hori oso lotuta mitologiarekin eta Mariren mitoarekin. Sustratu bat, nolabait, zuntzitzen ari zana, edo krisian zegoena, kanpoko eraginen gatik, bestelako eredu patriarkalak, eta kanpotik etorritako nolabait eragin, bestelako eragin horien bitartez, sustratu hori desagertzen ari zan, ez? Eta hori zan nolabait bera aldarrikatzen zuena. Horun bera esaten zuen, bueno, hemen kulturan badago sustratu hori, matriarkala, eta hori, pixkat oinarria zan Mari, mitologia, baina kanpoko eraginak etortzen ari dira, edo etortzen ari zaizkigu, eta hori, eragin horien bitartez sustratu hori desagertzen ari da. Azterketa hauei lotu behar diogun ikuste dut 3. elementu bat, gero bukaeran bueltatuko naiz honetara, baina, bueno, pixka bat garai honetan ere, bueno, beste elementu bat gehitzen da, eta da, pixka bat nazionalismo tradizionala edo klasikoak mai gainean ere jartzen duena. Eta lehenagotikan sustratu hau nolabait osatzen edo diskurso hau osatzen lehenagotikan hasten bada ere, gero hori bukaeran aipatuko de zerbait honen inguruan. Teresa del Valle eta bere taldeak ere hor mai gainean jartzen du momentu honetan, ez? Esateko nolabait, hori ordura arte egindako planteamentuak, Barandren hildotik edo Ortiz Osesen hildotik osatzen da nolabait planteamentu hori eta emakumen figura edo papera, bere papera definitzeko garaian, bere funtzioa definitzeko garaian, 3. elementu bat kontuan hartu behar dela eta da nolabait hori, nazionalismo klasikoa edo tradizionala nolabait mai gainean jarri zuena. Eta hor ikusten da, Teresa del Valle eta bere taldeak bere lanean ere hori komentatzen duten nola, nazionalismoaren bidetik ere bestelako figura osagarriak jundira gehitzen. Eta beraz, aipatzen du, Ama Virginiaren papera, Ama Berria, Ama Lurra, orduan, nola nazionalismoa jundak gehitzen, bestelako figurak, azkenean denak laguntzen dutena amatasunaren ideologia bat osatzen. Hori da baitere Mariluz Estebanek behin eta berriz aipatzen duena, ez? Nolabait, elementu guzti hauek egiten dutena da, hori amatasunaren ideologia bat sortu, sendatu eta finkatu gure kulturan. Gaur egun bere ustez ere, oso zaila dana mugitzeko ideologia hori oso aldaketa gutxik egon dira, esaten du, bera, ideologia honetan. Eta amatasun ideologia honetan eta amaren papera definitzeko garaian, ikusten dugu nazionalismo tradizionalen hildotik ere hizkuntza dakan garrantzia. Aipatzen da, hizkuntzaren transmisioaren ardura, nagusik hizkuntzarena, esan dezakegu ere kulturarena orokorrean, geratzen da emakumeen eskutan. Orduan, elementu hau ere amatasun ideologia horretan sartu behar dugu. Ama izate horretan txertatzen da hizkuntzaren transmisioa. Orduan, hori ere interesgarria da. Beste ezaugarri batzuen artean, ama ona izateko
transmititu behar da hizkuntza. Eta ni beti ukidet buruan, eta horrela da, nire ama ez da euskalduna, ez daki euskera. Eta ni gogoan ditut txikitan, askotan entzuten nuen etxean, beste emakume batzuei buruz hitz egiten, emakume euskalduna zirenak, batzuk bere ez zuten transmititu hizkuntza. Eta nire amarentzat hori zan, ezin zan hori ulertu, ez? Nik ez dakit, nik ezin dizut transmititu, baina bera jakinda ez transmititzea bere seme-alabai, hori zan ama bezala zerbait nire amarentzat ulertu ezina. Orduan, horregatik komentatzen ari garen ideologia horretan, interesgarria da ikustea nola hizkuntza ere hor dago. Ama batek bete behar ditu hainbat paper, hainbat funtzio, hainbat lan, eta hau zan beste bat. Edo izan da, tradizionalki beste bat. Mujer Baska argitaratzen danean, eta handikan gutxira bakarrik aipamen bat, baina beste lan bat ere igual interesa baldin badakazue kontuan hartzeko. Eta pizka bat Mujer Baska, esan dakoaren hildotik, daukagu beste lan interesgarri bat, Begoña Aretzagak eginda, 1988an argitaratu zen, Los funerales en el nacionalismo radical vasco, eta berak lan egin zuen Teresa del Vallerekin eta bere taldearekin Mujer Baskaren liburuan, orduan pizka bat da jarraipena. Eta norbaitek interesa badauka ere hor, Begoñak azterketa txikiagoa egiten du, mugatoagoa esango genuke, baina balio du ere osatzeko Mujer Baskan agertzen ziren hainbat idei. Orduan zentzu horretan ere interesgarria da lana, eta egia zan urte desente pasadira, eta pizka bat geratu da zaharkitua, baina nik usteot oinarrian dauden planteatzen diren ideiak ere interesgarriak direla. Eta hor berak egiten duena da nolabait aztertu bereziki emakumeen papera hileta erritoetan, funeraletan, eta horren hileta erritoen inguruan dauden momentuetan, eta bere papera, eta berriz ere agertzen da amaren presentzia hori, amaren garrantzia, eta baita ere bitartekari lana, ez? Ama edo emakumea bitartekari lana nolabait egiten, eta baita ere agertzen da lan honetan berriro ere etxearen garrantzia. Etxeak alde batetik euskal kultura orokorrean daukan protagonismoa, hori azpimarratzen da lan honetan, eta etxean emakumea daukan protagonismoa aldi berean. Orduan, da pizka bat osagarria, norbaitek interesa badauka, bi lan horiek nahiko osagarriak direla esan daiteke. Eta nik uste dut Begoña Aretzagaren lanean ere nahiko argi geratzen da tradizioak, esango nuke igual dela bere ekarpentsoa, tradizioak zenolako ondorioak ekartzen ditu kasu askotan, ez beti emakumentzat, ez nolabait. Eta kasu honetan bereziki aztertzen ditu euskal gizartean dauden tradizioak, ez? Nolabait, bera gai hori jartzen du mahai gainean, gero lotu dezakeguna, ez? Alardeen fenomenoarekin, ez? Tradizioekin toko egiten degunean eta emakumeak hor tartean daudenean, ze gertatzen da, ez? Orduan, Begoña Aretzaga gai hau eren ikuste dut ekartzen duela, eta hori zentzu horretan da ekarpen interesgarri bat. Orduan ikusi dugu pixka bat hasiera horretan, emakumea matriarkatoarekin lotuta, eta nola, euskal kulturan nola Baranderen eskutik sortzen da ideologia hori, gero nola datoz kritikak, eta honekin ere nahiko lotuta, eta hizkuntzarekin ere harremanetan, itzen nahiko nuke
pixka bat mujer baskan ere agertzen den beste elementu baten inguruan. Dala emakume kontularia, bai? Hau ja lotuagoa hizkuntzarekin. Liburu honetan kapitulo batean aztertzen da nolabait herri ahoskotasuna, ahosko tradizioa, eta esaten deten bezala kapitulo bat edo hartzen dute pixka bat ikusteko emakume eta gizon kontularien papera. Euskal kulturan esango genuke, batez ere nekazal munduari lotuta, baina egiten dute nahiko azterketa polita ikusteko, baditugu emakume kontulariak, aitortuak direnak nolabait, bere testu inguruan, bere komunidadetan, eta baditugu gizon kontulariak, eta orduan egiten da pixka bat konparaketa bat. Eta nahiko originala da zentzu horretan, ez dela ordura arte ez egolako informaziorik horren inguruan, eta hau da lehenengo lotura bat ere hizkuntzarekin, euskerarekin, eta gaur egun nahiko gaindituta badlin badago azterketa hau esango genuke, baina baditu elementu batzuk oraindik interesgarriak nik uste dut hausnartzeko. Orduan egiten dute esan deten bezala azterketatxo hori eta ikusten dute emakume kontularien ezaugarriak eta gizonezko kontularien ezaugarriak nahiko desberdina direla, bere ezaugarriak edo bere irudiak, ez? Emakume kontulariak etxean kokatzen dira, hau da, emakume kontularien esango genuke profila aitortua dago, baina da hori, da emakume bat etxean kokatzen dana. Oso lotuta, gainera ipuinen transmisioarekin, ipuinak, esaerak, horiek dira bere generoak nolabait esateko, eta bere kontakizunak kokatzen dira etxean, etxe inguruan, normalean ez du jasotzen ez onarpen edo ez saririk, nolabait, bere lana egiteagatik, edo bere jarduera hori egiteagatik. Konsideratzen da gaitasun berezkoa duela, naturala nolabait esateko, eta, hori dela eta, egiten du, ez, besterik gabe. Gehienetan dira kontakizunak, aisialdiari lotuta, ez? Eta, nun, familiakide desberdinak biltzen dira, eta emakumeak aritzen dira hori, kontuak esaten. Normalean kontulari anonimoa dira, ez ezagunak dira bere komunitatean. Ez dira pertsona ezagunak, bere etxeko esparrutik kanpo. Gizon kontulariek ordea, normalean arlo publikoan jarduten dute. Kalean, plazetan, normalean ezagunak dira eta onartuak dira kontulari bezala. Nolabait aitortzen zaie egiten duten hori. Eta gainera batzutan eskatzen zaie parte hartzea ospakizunetan edo hainbat jardueretan. Euren kasuan doai bat konsideratzen da, euren kontatzeko gaitasuna. Doai bat, zerbait jaso dutena nolabait esateko, eta gainera bereziki aitortzen zaie divertitzeko daukaten gaitasuna, jendea divertitzeko, almen hori aitortzen zaie. Gehienetan, emakumeen kasuan esan dugu, biltzen dira, familiak kideak, gehienetan igual nerabeak edo umeak edo, beste emakume batzuk, baina gizonezkoen kasuan beste gizon batzuk izaten dira, publikoan nolabait edo horiek dira aurrean egoten direnak. Eta, esan dugun moduan, batzutan publikoan, kalean edo plazan eta beste batzutan esparru pribatuetan aritzen dira. Tabernetan, sagardotegietan, batzutan ere hori, ospakizunetan, aipatu dugu ere, ospakizunetan parte hartzen dute, edo jaietan, eta, ekintza edo jarduera horiengatik dira
ezagunak. Irudikatu dezakegu bi mundu hauetan, edo bi esfera, edo bi esparru hauetan, bakoitzean dauden protagonistak onarpen desberdina dutela. Bai, irudikatu dezakegu, etxeko eremuan, hori ez, onarpena izango da gertukoena, eta besteen kasuan, onarpena da asko zabalagoa, publikoagoa, bai. Eta zentzu horretan ere, toki batean edo bestean, hitzak nolabait ez du izango pisu berdina, edo ez du izango prestigio balio berdina. Eta beti hau irakurtzen detenean, edo birpasatzen detenean, metortzen zait burura, Maialen Lujanbioren, telebistako programa batean esandako hitzak, ja, pixkat urte batzuk badira, hitzetik hortzeran egin zan, gainera nahiko programa interesgarria, erreporta interesgarria, emakumea eta bertsolaritzaren inguruan, eta programa horretan, badira igual ja, 7, 8, igual hortze, urte emititu zala, baina niretzako programa horretan zerbait geratu bazitzaidan dola grabatuta izan ziren Maialen Lujanbioren hitz horiek, ez, beha esaten zunean, hasi zanean, benetan berarentzat zailena zala nolabait sinistea bera zeukala zerbait interesgarria esateko. Bai, beha esaten zuen, behin eta berriz, etortzen zitzaiola burura, zein interesatuko zaio ni esateko daukadana. Bai, eta berak hori lotzen zuen nabarmen generoaren kontuarekin, emakume izatearekin. Beha esaten zuen, orokorrean emakumeek barneratzen dugu gure hitza ez dakala baliorik, guk ez kontatzeko edo esateko daukaguna ez daka interes berezirik, eta hori bertsolari batentzat da drama bat, imaginatzen dut. Ez naiz bertsolaria, ezin de jarri bere tokian, baina imaginatzen dut, autozensura hori edo nolabait zigor hori, zure buruari egiten diozun ze hori, larria dela batez ere egoera horretan. Eta egia da, euskal kulturan orokorrean gizonezkoen hitza nahiko aitortua izan dela, eta nahiko, zango genuke, goraipatua izan dela, ez? Eta askotan, eta hori Zulaika beste antropologo bat ere esaten du, ez? Gizona eta hitza ulertu da euskal kulturan sinonimo bezala, ulertu dira. Hombre de palabra, bai, beti gogoan daukati barretxe askotan erabiltzen zuela hori, ez? Baina, ni beti esaten nun hori irakurtzen dezu testu batean, Zulaikaren testu batean, baina gero egia da, zen badituzu bideak, ez? Eta berak ere nola aurkezten zuen bere burua, como hombre de palabra. Eta egia esan Zulaikak esaten duena, ikusten dela testu inguru desberdinetan. Baina emakumeen kasuan, emakumei zaila egin zaie, nolabait benetan hitzari, bere hitzari balioa ematea. Ez zaiolako aitortu balio hori kulturan. Bertsolaritzari buruz hitz egin gerezake luze, ni usten dut gerorako, da gai bat ere momentu honetan lantzen ari naizena, baina gaur ez dut nahi izan zentratu honetan, ez? Baina, adibide interesgarria da ere bai, hizkuntzari buruzari garela hitz egiten, paralelismo asko daudelako bertsolaritza eta beste esparru askoren artean, bada gai interesgarri bat, gaur egun ere hori pilpilean dagoena, eta badakigu bertsolaritzan zenolako fenomenoa bihurtu dan azkenengo hamarkadetan. Eta egia da, gaur egun gero eta emakume gehiago daude, bertsolaritzaren arloan, ari direnak, publikoki, baina, nik uste dut da adibide bat ere erakusteko nola aldaketak eman dira, hori nabarmena da, ematen ari dira, baina, nola, ari gara, muga batzuk daudela oraindik, eta horregatik ere, nez eta emakume asko egon, esate baterako bertso eskoletan, gero pasatzen bagara arlo publikora,
pasatzen bagara ja ekitaldietara, txapelketara, kopuru horiek desente jaisten dira, ez? Orduan, bueno, esango genuke emakumeak juten dira asko bertso eskoletara, baina gero zerbait gertatzen da, ez? Nolabait, bueno, oztopatzen duena salto hori ematea, ez? Publikora eta bar. Baina, bueno, ez naiz luzatuko honekin. Eta purka-purka jungo gea hori, hasi gea matriarkadoarekin, eta, bueno, pixka bate, mitologia, emakumeren papera baserrian, nekazal munduan, ikusi dugu ere azterketatxo hau emakume kontularien inguruan, eta ja, egin dugu lehenengo lotura hizkuntzarekin, eta orain zentratu nahi dut, hori, pixka bat segida hau aprobetsatuz, ama hizkuntzaren kontzeptuan. Nahiko erabilia dana gure artean, bai? Eta, bueno, ni hori bolada batez egon nintzen pixka bat zerbait egiten ama hizkuntzaren kontzeptuaren inguruan, eta eman zidan ere zer pentsatu, eta nik uste daiko eztabaidagarria ere izan daitekela, igual gerorako, debaterako. Bueno, askotan erabili dugu gure artean, ez? Eta ikerketetan, datu bilketetan ere, ama hizkuntza, ez? Eta nigo horatzen naiz ere, tesia egiten nahi nintzela, ni ere hasieran erabiltzen duen oso modu, bueno, besterik gabe, ama hizkuntza, eta ja egun batean geratu nintzen pentsatzen, bueno, eta horatzen naiz, hasi nintzela galdetzen, apropos, inguruan nukan jendeari, bueno, zuek ama hizkuntza erabiltzen dezunean zer esan nahi dezue. Zen, ni konturatu nintzen oso barneratuta neukala kontzeptua, baina momentu batean pentsatu nien ez dakit argi daukat zer esan nahi deten, ez? Kontzeptu honekin. Eta konturatu nintzen, nire harridurako ere, bueno, pues ez dagoela ere definizio bakarra, ez dakit nola esan, orain ikusiko dugu horretaz hitz egingo dut. Badira modu desberdinak ere ulertzeko ama hizkuntzaren kontzeptua. Niretzako hori, sorpresa izan zana, ez? Nik uste nun zegoela nolabaiteko adostasun orokor bat. Baina, bueno, printzipioz, literalki esan dezakegu, edo nola izan da definituta, pues bueno, ama hizkuntza litzateke, seme alabek amaren gandik jasotzen duten hizkuntza, ez? Hori da, pixka bat definizio klasikoa. Baina hor, zalantza bat sortzen da, eta honetan zentratuko naiz, orain azalduko dugu hobeto, zer esan nahi dugu horrekin dala literalki ama euskera dakilako transmititzen duela hizkuntza, edo beste autore batzuk proposatzen duten bezala, ez da hori bakarrik, batzuk esaten dute, eta orain ikusiko dugu, ez dala soilik hizkuntza transmititzea, erakustea, baizik, batzuk defendatzen duten nolabaiteko lotura sortzen dala, bai, lotura berezi bat dagoelako seme alaba eta amen artean, lotura berezi hori edo atxikimendu hori aprobetsatuz, ama danean hizkuntza transmititzen duena lotura berezi bat ere sortzen da hizkuntzarekin. Ni honekin ez negon jabetuta, ez? Ni zandeten moduan hasi nintzanean kontu hauekin, ni pentsatzen du, bueno, ama hizkuntza da, ama dakienean transmititu du. Baina gero konturatu naiz badirela hor, bueno, planteamentu desberdinak. Eta batzuk, bai ulertzen dute horrela, nolabait, baina beste batzuk ez gehitzen diote plus moduko bat. Eta hori da niretzako pixka bat eztabaidagarria gertatzen dana, edo, bueno, ez dakit, gero ere komentatu dezakegu. Eta horregatik batzuk esaten dute, autore batzuk, proposatzen dute, bueno, ama danean hizkuntza transmititzen duena, amak gehitzen dio plus moduko bat, atxikimendu berezi bat hizkuntzari. Gainera, batzuk defendatzen dute hori betirako dala, nolabait atxikimendu hori. Eta ezin dana ordezkatu, konparatu, ez dakit nola esan, beste atxikimendu mota batekin. Orduan,
Hor ikusten dute leialtasun plus bat ematen duela ama hizkuntza ulertzeko modu horrek eta esan detena. Ezin dana ordezkatu. Eta, bueno, esate baterako autore bat aipatzeagatik, Pello Jauregi bigarren planteamentu hau defendatu izan du. Orain dela urte batzuk, 2003an uste dut argitaratu zala, egin zuen ikerketa bat Lasarte teorian, nire herrian, eta ondorioetan, esango nuke bere ondorioen nagusia justu hori zala. Bera jarri zuen arreta ama hizkuntzan, ikusi zuelako hor zegoela klabe interesgarri bat ulertzeko zergatik gazte batzuk adierazten zuten atxekimendu berezi bat euskararekiko beste batzuk adierazten ez zutena. Eta bera oinarritu zuen bere argumentazioa honetan. Eta irakurriko dut pasarte bat pizkatzuek ere irudikatzeko zertaz ari naizen. Bueno, bera esaten du, ama hizkuntza kontzeptua ere argi erabili beharko genuke. Gogoan izateko euskara amaren ahotik eta jaiotzetik bertatik jaso duten pertsonak eta ez bestetik. Guk ez dugu dato kontrastaturik, ez eta ikerlanen berririk ere, orain egingo duguna baieztatzeko, baina gure zenak agindutakoa adieraziko dugu. Eta da, amaren hizkuntza gailenduko zaiola salbuespenak salbuespen, nabarmen gainera, beste edozein helduren hizkuntzari, heldua etxekoa izan, ala etxetik kanpokoa izan. Psikologiak zer esana izango luke hemen, argitzeko zenbateko indarra duen amaren eta umearen arteko erlazioak erotiko afektibitateari lotuta. Indar sekulakoa beste helduek dutenarekin parekorik ez dutena. Eta, bueno, bera jarraitzen du, eta bera bukaera aldean esaten du, motza da irakurriko etere, hizkuntzazko joera ama aldagaiarekin lotuz gero, honako hauek ikusi ditugu. Aitak baino askoz ere gehiago eragiten duela amak umeen hizkuntzako jokaeran, ama euskaldunek leialtasuna handia diotela euskerari, bai bederen bere euskal hiztunek adinekoa, gazteek lagunekin erakusten duten euskerazko jokaera eta etxean amarekin erakusten dutena elkarrengandik oso gertukoak direla. Eta hori zan bere ondorio nagusia, ez? Gazte hauek, bera bakarrik ikertu zituen gazteak. Gazte hauek zekaten jokaera amarekin, reproduzitzen zala nolabait kanpoan. Eta, bueno, horregatik berarentzat hain garrantzitsua zen ama hizkuntza. Batez ere hori, interpretazio hori egiteko garaian. Orduan, bueno, hor dago eztabaida. Ni behin baino gehiagotan galdetu didate gai honen inguruan, eta ez dakit, ni psikologiari buruz ez dakit ezer. Nik beti erantzuten dut gutxi gora bera antzekoa. Nik ikusten dutena da, nagusiki, bueno, umeak pasatzen dutela denbora asko amarekin, eta, bueno, zentzu horretan, amarekin ikasiko dute euskera, segurazki edo ikasiko dute euskera gehiago, ez dakit nola esan, bera dalako zaintzailea, baina hor ni bereiztuko nuke, nire iritzia eta horregatik gero eztabaidatu dezakegu. Bereiziko nuke, bueno, zaintza, ni euskalduna banaiz eta pasatzen baditut ordu gehienak umeekin, nirekin ikasiko dute eta nire hizkuntza nolabait izango dute, orduan zaintza, eta gero lotura afektibo hori, ez dakit, nila hor, ez dakit zer, printzipioz, nik horri ez diote logika edo, baina, bueno, eztabaidarako da. Baina,
interesgarria da ere hausnartzea kontzeptu beraren inguruan, ez? Kontuan hartzeko hori, ez? Batzutan, nabardura batzuk gehitu izan zaizkiola kontzeptu horri, eta ez dela bakarrik ama hizkuntza, familia hizkuntza, batzutan ere erabili izan da lehen hizkuntza, batzutan erabiltzen ari da espreski adierazteko eta nabarmentzeko harreman hori. Baina, honetan ere, asko nidakidanez, ez dakit psikologian igual lan gehiago eginda, nidakidanez asko ere ez da idatzi. Ditugu, hori kontutxo batzuk, edo Peio Jauregiren pizkat aipamen hauek, baina ez dakigu ere askoz gehiago. Baina, hau da beste idei nik uste dute interesgarria. Nik gehiago, hori, azpimarratu nahi nuen, nik ez dut pertsonalki hainbeste indarra jartzen lotura afektibo horretan, loturak nik uste sortzen direlako ama aitarekin edo dagoenarekin, baina, gehiago desde luego ikusten dut, hor dagoela zaintza, dagoela ardura, eta batez ere dago denbora, pasatzen deguna umeekin, eta hori da pixka bat nire ustez transmisioaren oinarrian dagoena. Beste alde ikusi da, gaur egun, ze gertatzen ari da, kasu askotan ez ama ez aita edo ez zango genuke gurasoak. Kasu askotan zaintza hori dago aiton amonen eskutan edo bestelako pertsona batzuen eskutan, eta horrela ikusten da, beste eredu batzuk direla. Orduan batzutan esan dezakezu, ama hizkuntza, etxe honetan ama euskalduna da, ama hizkuntza, baina, azkenean, ni pentsatzen dut, ez badu pasatzen denbora umeekin, ez dakit lotura afektibo horrek, doraino, ez dakit, ez, eraman dezakegula, ez, baina, esate izuete, hau da pixka bate, ni ez nahi sartu hontan, kontu honetan, bai hori ikusi detena eta interesgarria iruditu zaidana izan da, pixka bat egiten den planteamendu hori, eta hori da. Ekarri nahi nuena, beste elementu bat dalako ere, transmisioaz hitz egiten degunean, emakumen paperaz hitz egiten degunean, noski zearekin lotuta, hizkuntzarekin lotuta. Eta orain arte pixka bat ikusi dugu ibilbide honetan bereziki emakumearen papera, baina bereziki amaren papera. Amaren papera baserrian, amaren papera kontulari bezala, emakume papera kontulari bezala, eta amaren papera hizkuntze transmisio horri lotuta. Eta bukatzen juteko nahiko nuke, beste paper interesgarri bat ere ekarri, beste ama mota bat, ama sozialarena nola baita esango nuke, ni horrela izendatu dut. Hau da, gure kulturan esango nuke badagola ama, bere paper nola esango nuke biologikoan, baina gero baditugu ama batzuk baita ere ordezko ama batzuk, eta beti etortzen zaizkigu burura andereñoak eta antzeko figurak, ardura bat dutenak txikitxoekiko, baina ez direnak euren amak, baina ordezkatzen dutena benetako ama. Orduan, gure kulturan, amatasun ideologia horretan, nik uste dut, horiek ere oso garrantzitsua direla, pisu handia daukatelako. Beti ama bat, naiz biologikoa edo naiz soziala. Eta ama sozial horrek ere badu historiatxo bat ere, nik esango nuke gurean, gaur egun, segurazki andereñoa dira, nola baita ama sozial horiek, gure imaginarioan esango genuke, baina, historikoki euki dute presentzia bat ere. Eta hori, bukatzen juteko bakarrik, komentario batzuk horren inguruan, zen ama sozial horiei ere eman zaie transmisioaren ardura. Orduan, ama biologikoa esanean,
ama sozial horiek agertu direnean, bueno, ama sozialena, esan dizuet, pixka bat nik jarritako izena da, baina kasu horretan ere, ardura hori ere eman zaio. Orduan, bueno, hori ere nik uste dute interesgarria dala. Orduan esan dezakegu, zentzu horretan, bueno, nolabait euskal emakumeari buruz hitz egiten badegu erreferente nagusia, nahi ala ez, amarena izango da. Edo bere berzio biologikoan, edo bere berzio sozialean, ez? Eta zentzu horretan, nik esango nuke nazionalismoak ere garrantzi handia izan du pixka bat eraikitzeko ama sozial horren profila. Eta hor, bueno, hor ere egin dezakegu ibilbidetxo bat, ni ez naiz luzatuko, baina, bueno, interesgarria da pixka bat arakatzea nazionalismo klasikoa, hor oso lan interesgarria daude, Mercedes Ugalderena, baita ere Miren Jonarena, nire Aristi, beste historialari batzuk aritu dira, eta pixka bat egin duten diskurso nazionalista horren jarraipena, ez ikusteko nola horre emakumeen inguruan sortu da, edo jundan sortzen, hori ez, estereotipoak, ideologiak, representazioak. Eta nik uste dut batez ere hori, jotzen baldin badegu nazionalismoaren sorrerara, nazionalismo klasikoa edo tradizional horretara, horre oso argi geratzen da definituta hasierako horretan eta lehenengo pentsalarien eskutikan, bueno, zen zan emakumearen papera. Alde batetik etxeari oso lotuta, eta beste aldetikan aberriari oso lotuta. Orduan, baina etxea eta aberria neurri batean ere, ia sinonimoak bezala definituta. Eta interesgarria da nire ustez, 20. mendearen hasieran, emakumek protagonista izan da sortutako mugimendua, ez? Dakizunez segurazki hor 1922an emakume abertzale batza sortzen da, eta nik esango nuke nahiko momentu interesgarria dela. Ni ere orain dela gutxi deskubritu nuen nolabait esateko, sakontasunez mugimendu hori eta suposatu zuena. Eta nik uste dut oso garai interesgarria dela. Zen, gaur egungo egoeratik ikusita, batzutan igual iruditzen zaigu, garai hartako emakumeak nahiko klasikoa zirela, eta nahiko zentzorretan gurekin konparatuta, baina baldin badaukagu habilidadea benetan kokatzeko momentuan emakume horiek egiten zutena, planteatzen zutena, bere euren jarrera kokatzeko momentu hartan, eta ez da ariketa erresa ere, esan behar da, ez? Nik uste dut, ni pertsonalki sorprenditu naizela, ez? Ariketa hori egin detenean, zen benetan ikusten dituzu emakume modernoak nolabait, eta ausartak. Eta, naiz eta batzutan euren pentsamendua edo euren hitzak hori, ez? Guretzako pixka bat momentu honetan izan zailak, ez? Hori zehatzeko, nik uste dut gai baldin bagea esan deten bezala kokatzeko bere testu inguruan oso benetan ekarpen interesgarria direla. Momentu honetan hori, 20. mendearen hasieran, Europan emakume modernoari buruz ari da hitz egiten. Europa mailan aldaketa nabarmenak ematen ari dira, hainbat herrialdetan emakumeek boto eskatzen ari dira, batzutan lortzen ari dira, eta, sortzen ari dira ere, inkluso irudi aldetikan, irudi berriak, eredu berriak, emakume berriak, emakume bohemioak, badira batzuk Europan zehar, hilea mozten dutenak, beste janskera bat
dutenak, eta ni, momentu batean egin nuen ikerketatxo oso txikia, baina egon nintzen arakatzen pixka bat garaiko prensa, hemen Euskal Herriko prensa, baina hori, 20. mendearen hasierakoa. Eta oso ariketa polita izan zen benetan, hemen jasotzen zen Europan gertatzen dari zana, eta bazegoen kezka emakumeen inguruan, nietzako sorpresa izan zen, ez? Baina, pixka bat ikusita Europan ze gertatzen ari da, ze gertatuko da hemen, ez? Ze gertatuko da hemen, hemengo emakumeekin, emakumea eta euskeraren gaia aipatzen da behin baino gehiagotan, zen hori oso presente zegoen orduan, emakumeak zirela benetan euskal kultura eta euskera nolabait, aurrera aterako zutenak nolabait esateko, ez? Orduan, berrikuntza guzti horiek iristen badira eta emakumeak hainbeste aldatzen badira, ze gertatuko da gure artean, ez? Eta badira artikuloak hori, sumeak baina interesgarria zentzu horretan, eta prentsan oso ondo geratzen da islatuta, garai hartako kezka. Eta benetan, nola ikusten zen, alarma batekin, ez? Aber ze gertatuko dan hemen. Eta pixka bat giro horretan, garaiko nazionalismoak egiten duena da nolabait definitu emakumen papera. Zentzu horretan, alegin bat segurazki gauzak bideratzeko, ez? Eta definizio horretan, egiten dena da alde batetik, bereiztu zer da jarduera politikoa eta zer da jarduera patriotikoa. Eta jarduera politikoa uzten dute gizonezkoen eskutan, eta jarduera patriotikoa nolabait uzten dute emakumeen eskutan. Eta hor, saiatzen dira definitzen, zer da emakumeek egin behar dutena, ez nolabait, prozesu eta proiektu honetan, ez laguntzeko. Alde batetik, nolabait jarraitu etxeko zereginekin, ordura arte ja markatuta zeuden zeregine horiekin, heziketa, euskararen transmisioa, belaunaldi berrien nolabait zaintza eta ardura, eta bestela ere, etxean ez bada, pixka bat bere luzapenean, ez? Hau da, martxan jartzen dira proiektuak lotuta, esango genuke, karidadearekin edo laguntzarekin, gizarte laguntzarekin, bai? Hainbat proiektu nolabait, etxean egiten dana, kanporatzen dutenak, nolabait esateko. Berriz ere, zaintza eta barrez. Baita ere, egiten da bereizketa hori, nolabait esan deguna, jarduera politikoa eta jarduera patriotikoa, eta baita ere, bereizten da nolabait, zer da arrazoia, edo nun geratzen da arrazoia eta nun emozioa. Eta argi dago arrazoia nolabait geratzen dela gizonezkoen eremuan eta emozioa emakumezkoen eremua. Orduan, emozioak dira edo izango dira emakumeen ardura, ez? Eta hau nahiko argi, emozioen mundu hori nahiko argi geratzen da islatuta emakume abertzale batzaren inguruan antolatzen diren jardueretan, jarduera horietan emakumeek nolabait egiten dituzten hitzaldietan, diskurtsoetan, asko erabiltzen dituzten emozioak, eta oso diskurtso emozionalak dira. Niretzako ere interesgarriak, baina argi dago euren papera nolabait hori zala, eta gainera hori landu zuten. Badago mugimendu honetan figura bat niri ere asko interesatu zaidana eta baita ere hizkuntzarekin lotuta dagona da hizlariarena. Garai horretan emakume abertzale batzaren inguruan sortzen da lantaldetxo bat, nun hainbat emakume prestatzen dira hizlariak izateko. Mitinak emateko, hitzaldiak emateko, eta, bere ardura da, eta prestatzen dira gainera horretarako. Eta, hor
sortuko dira figura batzuk mugimendu honetan nahiko etortuak izan direnak gero, eta hori izan zen bere lana, islariarena izatearena. Eta zentzu horretan, bada eremu bat oso interesgarria, lehen aipatu dugu, emakumeen hitza ez zeukan balio nolabait esateko nabarmenik euskal kulturan, ez gutxienez simbolikoki, baina kasu honetan emakumeek batzuk hartzen dute hitza, eta gainera ematen zaio aukera publikoki, 1000 pertsonen aurrean, 1000 edo gehiago, mitinetan hitz egiteko. Esan deten moduan batzutan ikusten baditugu diskursoak ez dira benetan igual guretzako gaurtik begiratuta ere akargarriak, baina ni beti pentsatu dut bakarrik egote horrek ze suposatu zuen. Ez, hitzaz aparte edo edukiaz aparte, zertaz hitz egiten zuten. Uste dut kasu horretan jarduera bera egotea jende aurrean horrek ze suposatu zuen, ez, emakume hauentzat. Eta zentzu horretan aipatzen nuen leno, nik uste dut modernoak zirela, ez, emakume modernoak eta, abanguardistak nolabait esateko. Eta garai honetan ere, eta honekin ja bukatzen juteko, garai honetan badira ere beste interpretazio batzuk, marrasten dutena figura bat ere, ni daramat denbora horrekin bueltaka buruan, eta honekin izten dute hitzaldia zen bueltatzen gara Sánchez Carrionen lan horretara. Badago ere, nolabait, diskurso mota bat planteatzen duena elementu bat hori eztabaidatzeko, eta figura bat eztabaidatzeko. Eta da, nolabait emakumea, Jesus, astu zaititza, mendekiko dut. Ai... traidora, hori da. Emakume traidorarena, barkatu. Nolabait emakumea momentu batean, garai honetan, ez? Egon geha hitz egiten, 20. mendearen hasierako horretan, garai honetan, erabakitzen duena, edo horrela da, ez dakigu benetan horrela izan zan edo ez, baina, hainbat autore hori esaten dute, eta artikulu hauetan, lehen aipatu ditudan prentsako artikulu hauetan ere aipatzen da, ez hitz horiekin, baina, hor da, emakume bat erabakitzen duena bere kultura, nolabait esateko, albo batera ustera, eta, barneratzea edo aukeratzea bestelako ohitura batzuk. Eta horrek ze suposatzen duen hizkuntzaren ikuspegitik. Horre adibidez Lourdes Sotaegi, aztertu zuen Xabier Lizardiren pentsamendua, eta berak komentatzen du, bere lanean nola, Lizardi zentzu horretan momentu batzutan edo pasarte batzutan oso akusazio potenteak egiten ditu emakumeen kontra, eta berak esaten du Lizardiren ustez nolabait bi errudun zeuden euskeraren galera prozesu honetan. Bata zan Eliza eta besteak ziren emakumeak. Zaten zuen, segertatzen da Elizarekin, ikastetxe gehienak euren eskutan daude, eta beraiek ez daude pres, nolabait hezkuntza euskeraz eskaintzeko edo euskera lantzeko ikastetxeetan. Eta emakumeak zergatik, berak esaten zuen emakume berri hauek, moderno hauek,
modarekin zeudela nolabait aduzituta, eta zeudela usteko, alboratzeko bere ohiturak, bere bizitzeko modua, bere hizkuntza, modengatik. Eta aipatzen zuen janzkera, ropak, baita ere dantzak, eta, bestelako ohiturak, kanpokoak. Eta hori izan neurri handi batean, Etxepetxek ere bere artikulan planteatzen zuena. Eta orduan hor nik uste dut, ez dela erreza jarraitzeko, zen ez daude elementu asko, baina, badira batzuk nolabait laguntzen digutena perfilatzen emakume traidora edo, errudun horren figura, ez. Eta ni baitere horrek eman dize pentsatu batzutan, ez, eta hori da igual ni orain bukatzeko bota nahiko nuke galdera. Da, noraino edo nola interpretatu emakume errudun hori, ez? Zen, nik uste dut ikusten badegu, gure kulturan, gure gizartean muga batzuk jartzen zaizkigula, zer egin, ez? Agian aukeratzen duzu, beste bide bat, beste kultura edo beste ohitura batzuk nolabait, zuk ere, zure nahiak betetzeko, ez? Orduan hori da Etxepetxek planteatzen zuenan bere artikuluan, ez? Nolabait emakume jotzen zutera gaztelerara, juten zirela kanpora lan egitera, ez? Eta orduan nire zalantza da joera horrekin edo jarrera horrekin, zein da helburua edo zer da transmititu nahi dana, ez? Igual zure kultura jartzen baldizkizun muga batzuk, ez? Zu pertsonalki garatzeko, igual egiten dezuna da bilatu beste bide batzuk, ez? Baina, hau da beste figura bat, esan detena beste representazio bat emakumena. Ni hori daramat denbora bat horrekin buruan, baina ez dute hori bereziki landu, baina da figura bat nahiko rekurrentea dana, ez? Nolabait hori, erabakitzen duena alboratzea bere hizkuntza, eta, beste hizkuntza bat ikasten duelako, edo beste bizimodu bat planteatzen duelako. Eta esan deten moduan, hau ikusten da, hori justu 20. mendearen hasiera horretan, ez, pixka bat Europako joera horiek jarraituz, eta ikusten da ere beranduago, edo nik topatu dut beranduago beste interpretazio batzuk ere egiteko orduan, ez. Orduan, hori da nik gutxi gora bera komentatu nahi nuena, esateten moduan pixka bat egin deten ibilbidea da neurri batean ere ni pertsonalki egin detena, gai honen inguruan, eta, zita matriarkatoarekin, eta, bukatu emakume moderno honetan, ez? Mila esker etortzeagatik, eta mila esker gonbidatzeagatik berriro.